Otorduak eta bazkaldu afaldu eta hori zite zuten deno elkarrekin, han esatezu sukaldean. Bai, sukaldean bai. Bai, bekosua. Denak, maia, eta jana zeona lanea jute zanai aurreneko, ez jesien aurrenak. Biarra osbaldi mazian lanea jute zien entzako. Eta gu etxian, zeonakin. Eta maritxu, 10 deskantzua, laneko zeak, tortzesan eta askotan guri ematezigun. Bokadiluan zai igual edotesan, baina fabrika juteako berriz bitik jaidi emateziguten bokadilua. Eta misela haundila pasat. Eta bokadiluan zer zegoen? Niz zergatik, ama patatatzu tipulakin hola prejituko zituen, eta altzuna. Tristena zan. Artua? Artua bai, artua iten genuen. Taluak ikusi naso, taluak iten, amanetik ikasi genikoi, amanetik. Eta zehara da, oiartzuna, junginan nun batian, hartu, 5 kilo, topu hartu, eta arrauan jetxi, mamuteko inguru hortan zeon errota. Guren, ez da izango? Ez da gizten zen, aurreneko errota bintzait, biri hortan aurreneko esan. Eta, zea, guardia zibilak. Ikusi ziguten, tabernoa guazen, eta errota gozela. Ondo zizkiguten, hartuak, gerna mazkiunak, eta hartoi gabe etxea. Horre barraita. Eta hola, ibiligea. Jo, enkarguta eta herrera, leheno de esan izun, izuri 6 milion zure amunaik egun batian, esan izun, Herrera joten zinean eta... Bai, klaro, jute ginean... Kamarak ez daki... Enkarguta jute ginean herrera. Bueno, Benita, zeon, Plaza San Luis, Benita. Nean aia, hausimari, askotan jute ginean, hasta azkenetan zan ferila. Zean, Villafranca, nuan bezala, ferila zen, eta Benita etorrekoa, eta juntzaitezta enkarguta, aber, zerbait, ze kartzeun no jun. Eta harrek kartze zituen gauz asko. Baina guk ez genak haun, handikan jateikan, ez genak haun. Bai, ama jozu hau amai. Ez, baina esan hau emateko hau bakarrik. Ez, ama jozu gaztao, zintzabeak ekartzen, ama jozu amai. Emate zigun, baina urrungo nian, arren dirua eskatu ite zigun. Eta maketzigun esaten guri gazta emateko, beha saldu nahizun. Eta gero, jende asko zeon orduan esate zigun. Ez aldizu amak eman dirua atzoko gazta patzeko, eta ez. Misilloi pasa ditugu. Jendia, pobre asko zeon orduan hemen, hor, zealdi hortan granja Sarasola, hor, asko zeon. Asko zutenake, bai asko zian, bazarri fuertiak, akular, miles, matxikar, eta danak. Claro, aita de bizi zuten, onbeste unbeikan ez zuten. Eta guria zan, tristia, onbeste zenide. Eta xoxigabe, nehamak etzun inundikan, sekretario de Caridad, Don Zacarias, aitan intierro eta handi 200 etorritzi zaion, Don Feliz, altzakoa paisa. Handi 200 etorritzi zaion intierroa kobratzea. Launea arrazakan, arreketzion ezertan laundu. Ez sekretariado eta ez ezer. Eta hoi denak guk pasaitu horkaz ezen. Osasuna izan du deu, bueno. Dendetara orduan joten herrera gestazioa. Herrera, bai, herrera, eta geok razionamentuko denboan buena vista. Cipriana Basanor bat, Avenida de Navarran, txan, eta horrena jute ginen, kartila ginta. Erosi dute hor egun, ez? Avenida Navarra, esatuzu... Buena Vistan, bai, hor, Cipriana. Eta biuda hartu txasan hoi. Eta horrek, bai, kartilan emate zigun, eta geho, anatia kobratzea zuten nian, hostiela, lan bata, hola, ligagu, denda askotan, Buena Vistan, oletan ebai, eta esate izutena herreran. Eta behin junitzen nian zure amunan denda, ordun, gozia, junginan enkarguta eta junitzen ni bakarrik egun hartan. Eta zukaldean nola
mostradoretik sartzen zian sukaldea, kozinatan intezuten, otordu bat dena. Bauan sartu zan batian, zein nun, peñanekua sakan sistua hogilana han. Bollouak, olako bollo txikitxoik, nik hartu nun bat eta bortiloa sartu nun, ez errez pasa bezala. Terrerako maldan goran atorrela hogila jaten, posa. Eta gero, ja, hortikan, ja, ziginan, zean adiakelanian hasi zian, molian, eta beste martxat hartzen hasi ginen. Bai. Baina hortikan aparte, altzan bazian familiak laundu zigutenak, Ni askotan oan berriro patxin despedidakoan egon du nintzen alkixan eta zeakin, lehenguzo batekin, eta horiek asko laundu ziguten hori. Nei loriak oso lore hona genitun guk batzan. Eta bilduta juten nintzen loriak ematea. Eta juten nintzen nian emate ziaten Galletas Marias. Errenteiko libetetik ekartza zituzten. Eta dozena bat galleta posa emate zian. Claro, zehose jateko. Ni jostez nun harria zarrian, neko oinatan etxian. Eta erropa entreatzea juten nintzen nian emate ziaten propinas. Eta orduan, zeiten nun, propinarrekin, eosten nun, Miguel Etxeberrian den da zeon orduan oletan, eta horre eosten nun bollo bat, eta sardinak oliotan, zatik hor gallegua propinak onak emate zizkiaten. Dena zan jateko egostia, bokadilloa jan, eta hola bizitu behagu kasesko zen.